Bai, zekinelako gara, eta ba, gure historiak horan esaten modu, eta milaka urteko berazten egin bada, eta hain ondo egin bat dugu, nor gara du, hori ez dut esateko. Eta, azken azken urteetan, onena egin dugu. Zeguk, bueno, matematikarekin ikusi dugu, lorturadora gure itzaldiak, ez dugu zuzegi matematikarekin lotu, baina bueno, horren inguruan galderarik baduzte, matera dut gaur fiskatxo bat azaltzeko nola egiten dugun matematikan ere bai, osea, galderak egin lasai. Baina matematikarekin ikasketa kooperatiboa duen ezaguren garrantzitsuena da, ba, bat gehi bat ez dela inoiz ikasketa kooperatiboan hiru da. Eta hori, ba, gutaz ez da teorian ikasi montze bai, baizik eta gutzeetan ikusten ari garen gauza bat. Ez, elkarrenare lan hori, ba, banakakonean baino gehiago da. Baina, bueno, ba, teorien ez gara sartuko, oso ondo azaldu dute, arrepaso poli bat egiten teorien txegartan. Eta gauza bat ikusi duguna da oso garrantzitsua dela, kooperatzen ibili bat badu, ba, norbaitekin kooperatzeko, harreman bat izan behar da pertsona horrekin, edo talde horrekin, edo pertsona horiekin, eta harreman bat egoteko orkesten bat egoteko horretik, ez elkar ezagutu behar dugu, eta gure ustez, gure esperientzen atik, hori oso garrantzitsua da. Orduan, pues, bueno, oso gara gure orkesten, eta gombidatzen bat nahi dezuenan parte hartze gombidatzen, bale? Hortarako, maleta elitaria garri dugu, gure orkesteko, egon zigatzen orkesteko, eta lehenengo eta hori, erderko maga, gure erdieko kartzeko. Kantzeko, ara bat dago, ara bat erdiosa, hemen erdiosa erkin mugan. Bai, batzen duzko da esistitzen, baina gantzigo gara. Han, bekutan. Bai? Gantzigo. Banda ere moa bizi gara. Mazti artean. Bai da. Gehien amatxa da, badaude hori gondua, badaude beste eratako amatza ondo bizi gara. Eta? Ikusten da? Bai. Bago igual arbelean, ze, altzeko ikusteko horrapen, beste ikusten. Bai. Hone ikusten da? Bai. Ez? Bago patxoa behar dugu, ez da? Eskola txikia garago. Ikusten, oso eskola txikia garago. Hau zer gaiti da garrantzitsua, kontatzea da, horrek baldintzatzen duelako guk egiten dugun guztia. Guk hementuan kontatuko duguna gure esperientzia da, eta gure esperientzia gurea da. Ikakai da, bai, ikakai dauka teoria bat, baina norberak berera egokitu gara, eta hori oso garrantzitsua da gure ustez, eta gure esperientzian. Bueno, alkar esagutzen gara, bai, oin zorri gara, esaten, lantziko ikastola da gure ikastola, eta ikaka gure esperientzia zelangoa izan da. Bueno, orain dela lau urte, hasi ginen horretan, hasi izan talde batean eta arlo batean matematiketan irakasle bat, hemen dago, zuen artean gara. Eta apurka-apurka joan zen beste gelatara, beste arloetara, eta azkenean bihurtu dugu eskola guztiko metodologia mugimendua, baina hasi zen talde batetik eta gutxinaka joan gara beste guztiak kontagiatzen. Ez dut duzu forma hori, nola matematika nahi garen? Bai. Bai, Fibonacci ezagun ez daitza izan duen. Honetik esan egin izan da, hori, talde txiki batean hasi zen, hasiera xume esan zen, izan behar duen moduan askotan, eta hor, ba horri guelta egon bat eta espirala joan, espiral moduan handitu egin izan da, eta Fibonacci daukana berezia da espiral hori proportzio batean handitzen dela, baina geroz eta zabara garen dela. Eta horrela esan da, gure esperientzia geroz eta beratxago izaten ari da, honen inguruan. Eta hori, ba, gero, honen inguruan jaitze egin dute, horban ez gara asko luzatu, honekin, ba, ikasketako berezio kooperatzen ikasi dara da, eta nahiz eta askotan jakintzat ematen dugun, ba, ume askok ez dakit gure gizartearen akatsa den, edo eskolaz akatsa den, edo naturala den, baina ez gara jakin da jaiotzen eta kooperatzen ere ikasi behar dugu. Ordan ikaslek kooperatzen ikasteko egitura asko dugu, ez dakit ezagutzen dituzuen. Ordan ez gara datzatuko, bai? Egu bai garen, jorratu nuen nahi dugun gaia jorratzeko, egitura bat erabiliko dugu. Folio birakaria.
Bai, orduan Eta alarma. Gara korrik atera behar. Ez? Venga, ba, ezagutzen duzu folio irakaria? Bai. Erabili duzu inoiz? Norbaitek ez du ezagutzen? Ba, folio irakaria da, ikasleek kooperatzen ikasteko, eta komentatu den gauza guztiei, ba, iritziak entzun, iritziak eman, adostasunak hartu eta elkarrekin hitz egiteko erabiltzen den dinamika bat. Hori guztia behar matu nahi duena, ez? Horri finaziko gara. Bale, uste dut, eskola jolazten folio birakaria irazten, eh? Garrantzitsu dela, hiru ere muak bardin pasunean jorratzea, hiru ere muak bardin pasunean lantzea. Ados hori egin dutzen? Bai, ados nago, egia da esaten duzuna, baina egia da ere, eta nire gertutu izan zait, A ere muak, ez eta igua, hiruak diren berri, garrantzitsuak, A ere muak bere momentua duela, bere tokia duela, eta oso garrantzitsua dela hori ondo lantzea, ondo jorratzea. Askotan daukagu presa asko ez, azten gara klasean, da jo, ba, eremua bakizu ez eremu dan, ez? Harremanak lantzen dituena eremu hori, eta uste dugu tutoretzea dugu horietarako, askotan gaina guztik hartan izaten da azkeneko saioan, jolasteko momentu bezala ikusten dugu, baina hori baino askoz garrantzitsuagoa da. Eta askotan hasten gara edukiak lantzen edo jarduerak egiten, eta gure ez hori da etxea teilatutik egiten hastea. Gero etxea gertatzen dut zaigu aldrebes ateratzea. Bai? Haren horrek oso momentu garrantzia izan du gure esperientzien. Nire aurten gertatu zait, ba, presa horrekin hasi izan nintzela, eta eremu hori horri ezin honen behar izan nion garrantzia eman, eta etxeak pues, pixka de aldrez atera zintzaidan, eta gero buelta ematea ez da erraxa. Kooperatzeko beraien arteko harremana asko zaindu behar da, eta beraien kondo sentitu behar dira. Nahiz eta beste baino garrantzitsua guazten, badauka gure ustez momentu oso garrantzitsua bat, kurtsua hasieran, taldeak sortzen ari momentu hortan, ba, asko ezin ditzen duguna. Oinarrizko eskola orduan taldean harremanak sendutzearen bat. Bale, zukatuko dugu? Bai, zukatuko. Bale. Jo, zure zaizu iruditzen oian, niri gertatutu zaita. Zeginen ikasketa kooperatibo horroi honekin ikasiak taldeka jarri genituen, azten dira hitz egiten, sarata hemen, hemen gauza bat hitz egiten. Han beste bat, kristau sarata sortzen da taldean, eta ez dakit, niretzako, ez dakit, oso saratatxoa da, oso kaotikoa bihurtzen da. Bueno, baina ez da oso horretan ere ikasleak ikasten da, biz? Esaten diogu adosteko gauzak, adostu behar badute, ez da bai dan ari dira denbora guztian. Eta desorden bat, edo kanpoti datorren antzako, bai iruditurek desordenen baten dodela, saratasko gomo dela, baina horren artean, lanean dode, aktibo daude, parte hartzen. Orduan, kausa dago bai, baina ontzat hartzen dugu, ez da? Bale, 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 bale. Bale, kausa ona, izan da gure kasuan, bale. Eta beste abiadura bat eskatzen du, ez da, motelek ez gara joten batzutan? Ba, zelantza hori izan du nik askotan, baina nik uste dute lehen gainera komentatu den bezala, abiadura hori beharrezkoa dela, ze ez gara edukiak bakarrik lantzen ari, oinko ditugun eduki horiek. Gauza asko ari gara azpitik lantzen eta gozo egiten bora behar dute. Bi pertsona komunikatu behar dutenean, debora behar dute horren. Nik uste bai, aldatu behar dugula abiadoraren ikuspuntua eta pixkat barra eskilo bihurtu barra era batzuetan. Bale, gero nire batzuetan gertatu izan zen, joi, hasi garen kontu honekin, ba, batzuetan pentsatzen, kago, hain kooperatibo, dana kooperatibo egin beharrak, eta asaltenak emateko eta nik zerbait asaltu nahi dira lanean, edo banakako lanik ez dute ja inoiz egingo. Egoten da tartea, beraien artean lantaldetan lan egiteko, eta egoten da tartean hasierakoa hamar minutuak, edo azkenean, edo danagalakoan, asalpen horrekor bat emoteko guzti batera, ez? Batak besteari laguntzen dutzen. Ba, esan jarriko dugu, ez? Bai. Oinarriak kooperatiba, baina bestelako tarteak ere baditugu asalpenak eman, banakako lanak, bale, ondo, ados nago zurekin. Eta ikaslearen autonomiari dagokionez? Ez dut oso zalantzaren. Ikaslearen papela hor.
Ba, nik azkenen ikusi dudana da, jo, ikasleak danak ez dira da berdin, baina danak makina bat osatzen dute. Eta bakoitza makina horren pieza da, batzuk handiagoak, beste batzuk txikiagoak, beste batzuk batzuk zirkuluak, beste batzuk lerroak, danak desberdinak, baina danak makina bat osatzen dute, eta makina horren parte sentitzen dira, eta hori da garrantzitsuena. Gara hor da hunda dugu, ba, hor galduta makinaren erdian, gaude galduta, eta zein da gure papela. Gure papela eskotan ikustu dela, ba, makina horrek laguntza behar da pixkate ba, estutu edo zerbait jokitzen lagundu, baina pues gara makina horrek gidaria laguntza jara baizik. Sistema da, zer eta zer izan. Ados? Ados. Bai, bizarretu dugu. Bai. Bai. Bai, oso orduan esan dugu egin dugun folio birakaria. Eta ja folio batean, horri batean, agertzen dira, guk taldean hartutako eta adostutako erabaki guztiak, hor jasotzen dira. Hau adibidea, besteik ez da, horrako beste egitura pila bat daude, eta bueno, esan dut den bezala, hauek laguntzen gaituzte lan formaetan lan egiten. Kooperatzen, kooperatzen bitartez, ba, lan egiten. Talde baten partaide izateko, garrantzitsua da taldearen kontzientzia izatea eta baita ere sentipena talde izaera, oza, norbera dokan sentipena talde horretiko. Balantze baten biek izan behar dira ere. Hori da. Sentitu behar dugu eta konstiente izan behar gara, hor komentatu da ere hasierak utzalde hortan, eta umei erramentak eman behar dizkigu, ere konstiente izateko kooperatzen ari da, talde baten ari direla, eta taldean egotean zerbait irabazten dutelek. Eta hori ez bakarrik sentitu da, ez kontsientzera ekarri behar dugu. Baina hala ere guk bion ari horien artean horreka bat egun behar duela. Horrela hemen hasten dira ez dakit ere muak ezagutzen dituzuen, ba, A ere mu hori, Z ere mu horrekin ikusten da nola, ere mu guztiak, ez forma, nik uste forma zirkula barren, baldin badu eskema horretak gurpila bat bezalak badelako. Boetak aidea eta denbora guztiak ari dira guztiak elkarrekin eraginean. Eta, bueno, ba, klaro, ikaslek bide bat jarraitu behar dute, prozesu guztien, eta bera ikasketa prozesuan bide bat jarraitu behar dute. Ez? Mm. Ne batzuetan ez da erresa bai egin, eta. Edo bai. Ez da, erresa eta baina horretarako duten gara, gutuzka bat bide hori bide hori bilatzen lagundu behar diegu. Komentatu behar, hau hazen kooperatzera. Nea, elkartu guztekin jarri lauko taldeetan, eta lehena, kooperatzea. Elkarrekin egotea ez du esan kooperatzen ari garela. Bai? Eta batzuetan hobe da holan zaudete modan egotea, taletan egon eta kooperatzen ez jakitea baino. Ose, azkenean, holako estrukturetan sortzen dira holan ez diren sortzen beste gauzatu, konfliktoak, arazoak, eta hori guzti kudeatu behar da, eta hori guztiari bide bat eman behar zailo. Horgan ikasle jakin behar dute ze bidea bideren egiten eta izan behar dute helburu bat. Argi izan behar dute nora abazten eta nola jarraitu bide hori. Eta horretarako, hor ja komentatu da, erramienta bat dago, gu erabiltzen ari garena eta gurean ba, oso esperientza polita izaten ari. Lantaldearen kuadernoa, bueno, asaldu dago behan aurreko ponentzia, baina nire egiten du, ostaldeko helburuek lehenengo, eta gero bakoitzaren karguek, bakoitzak hartzen, bueno, guk laguntzen dugu hemen kargu horren bete berak zeintzuk izaten diren, unkino gaztetxu diretako batzuk, eta kompromiso pertsonala, bakoitzak hartzen dugu, kompromiso pertsonala hilabete horretarako adibidez. Bale, eta hau beste aldean nagoena portada da, ez? Baiti, klaseko lehenengoa, basen egitera kuadernoko portada, eta jaka, hala denbora librea daukate, eta hor, ja lasa hitzen den daude, eta ez dugu arretzirik ematen, baina hemen portada garrantzia handia du seminari da taldea sortzen, eta hemen hasia, hasi gara talde baten parte sentitzen. Zer nire taldearen izena, nire beste kidekin erabakitzen dut, eta horretarako ez da behatzen dugu. Ikaragarria da, lau umei zenbat kostatzen zaien ados ipintzea izenbat erabakitzeko. Baina prozesu hori oso garrantzitsua da. Eta horrazten da, ikasketa kooperatiboaren mamia. Zer, hau da, behar benetako interesa. Nire izena, nire taldeak nire izen, nik nahi duan izena izatea, hori niretzak interes oso handia da. Eta horrazten da, nire kooperatzen ikasteko bidea.
logotipo bat, marrazki bat, nahi duten asortu behar dute, erabai, guztion artean erabakita egon behar duena. Eta guztiok gauzako behar dugu horrekin. Ba, hemen hasten da, sortzen hemen hasten gara sentitzen, tale baten parte garela. Eta hemen hasten gara jakiten, nire nora dira zen izango da. Ba, guztiak prozesua du, hau bigarren zikloan ere betzen duguna da, lehenengo zikloan beste batera betzen dute, zikleagoa, bere egokituagoa, hirugarren zikloan ba, beste maila bat daukate eta beste eredu batera betzen da. Bai? Gero, ez dugu azaldu, pasatu zegoela, guk ere eskola txikia nola garen, claro, zikloka ari nahi zitzeiten, ez dugu zikloak nahi ditugu. Lehenengo da bigarren maila daude gela batean, hirugarren laugarren beste gela batean, eta bosgarren da zigarren beste gela batean. Vale, vale. Bueno, eta importante izan da gai, kuaderno horretan autoevaluazioa eta koevaluazioa norbereak egitea. Askotan kostainak ilako hauren non dauzen ikuspuntu hori ikustea, hauren ez dire ez izlada hori egiten. Batzutan jarri jasai espio eta horrean. Bai, nik iberi atzen dut iberi eta esaten dut. Autoevaluazioa, bera ikusten duen ere gure eta askotan kritika falta bat izaten dute normala eta guk ere mes hori urtetan transmititu diegu, ez? Zuk egin behar duzuna da nire espektatiba bete. Ordan ikasleak ez dira tontua eta txikitatik gai dira gure espektatibak betetzen. Ordan beraik hau ikusi nahi dute. Ikusi nahi dute beraik onak bidela. Ordan hola behiratzen diote bere buruari. Eko ebalazioan nola ikusten zaitu da. Ordan azkenean, horre, zintzoak izaten ikasi behar dute ere, ez da gure. Ez da dut dituta bera inguruak zintzo baloratzen. Hore, bueno, gure kasuan bizi izaten ari garena. Hortan ere laguntza behar dute. Ez da, bas, laguntza hori dela, kuadernoan ikit izan dugu. Hau, izan dugu, baloratzen joko fazia, taldean ze inguru bete dugu zan, errubrika batzuk ematen dugu horretarako, eta gero ardura, morritzak ze ardura bete dagoen eta zelan. Horretarako hemen ematen dugu pista batzuk, behauren gure zerrota bat, pertsonalak eta kaderua. Bai, ezagutzen duzu ekuadernoa, erabili duzu... Igualari gara hemen gauzatzeko ikusten da, ez aurreko lan ikusi duguna, adosten dituzte helburu batzuk, kargu batzuk, hemen denbora bat pasa denean gure kasuan hilabetera egiten dugu ebaluazioa, pasata hilabete bat taldean, eta egiten dugu orain arteko egindakoaren baloratena. Errubrikak dira jakiteko, bazni, karo, ikasketetan aurreratzea, eta zer da hori, aurreratu ez ikasketan, ba, bai, ikasi dut pila bat, zer ikasi zu, gauza asko, mogollon, baina zer da mogollon, zer den mogollon, horretarako dira errubrikak. Bereik argi eukitzeko errubrikak dira esalditxo batzuk eta esaldi horietan bereik jakin behar dute nik hiru bat jarri behar dio da nire buruari, bi bat jarri behar dio da edo bat. Baina hori ikaskentzako oso garrantzitsua, referentzia horiek izan behar dituzte beste galdu egiten dira. Guia ikusten ditugun gauza guzti horiek bide bat egiten dugulako bizitzen eurek ez dituzte ikusten, ordan hori oso garrantzitsua da. Eta hauek hasieran ez zeuden, hauek gero hago sortu ziren, ze, karo, esaten dira, hemen hirugarrena ez da ikusten ondo, baina lehenengo biak guruak ja jarrita daude, ikasketetan aurreratu, elkar lagundu, eta hirugarrena da, helburu zehatza. Eta hori beraiek aukeratu behar dute, hilabete ero. Karo, venga, jarri behar duzu zure buruari, helburu bat. Hala. Venga. Eta zein. Pues, horretarako ere laguntza bat dute, hala nahi nahi zuzkatema. Talento helburu zehatzen adibide batzuk, ideia batzuk, eta beste batzuk jarri ditu zituzte, eta gero helburu pertsonalak ere ipintzenean, ere konpromesuak zeintzuk izan dena, ba, laguntza hori ere izan behar dute. Osa, azkenean, prozesu guzti horretan agundu behar dugu, horre lehen komentatu da, hori askotan ikasleak. Zatik, venga, elkartu, kobratu, lagundu besteari. Eta nola, lagundu besteari, askotan gu ere ez dakik guztiak lagundu besteari. Demora bukatzen ere, guere, bai. Bueno, bakarri komentatzea, oztopo asko alditu joan garela,
irailan adibidez eskola txiki gara eta gauz tokiten, orduan itoten dire ba, beti krosto barrie, hasieran egoten dugu formakuntza garrantzitsua irudutu dugu, hasieran formakuntza ematea gutxienez zer dan eta zelan lan egiten dugun ikakain inguruen. Eta gero bebai beste aukera bat emoten dugu da, geletan sartza gu ba gauze atorren urtean, ba gure gara sartu ikusi eta zitu ikusi zelan lan. Baina hori, modu aktiboan izan behar du argi zuzendaritza taldeak ikasle berriak formakuntza dela. Eta hemendik aurrera, pues bueno, hemen komentatzeko bakarra. Ba, hasi dugu proiektu bidezko ikaskuntza eta hor da bizela. Eta hor lotzen ari garela, PBI eta IKKI berez lotura naturala dute, baina moda. Azkenan, ba, irudik honekin nahi dugu geratzea, kamaleoiak izan behar gara, guzti honetan, teoria badago, oso zehatza dena, pausak oso markatuak dituenak, baina egoerak danak desberdinak dira, eta pixkate kamaleoi jarri hori hartu behar dugu, batzuetan gara onartu egokitu behar dugu. Adibiz, adirazte garriena da, berak hogeita bat ikasle dituz, bere zikloan, eta nik sortzi horiek ez dugu bardin funtzionetan izan dugu lako. Eskola berean. Eta, beste gabe, ez dakit, galdera dagoen, ez dago dekorek egiteko, hasi que... Aurra.